Jose. Kaixo, Joni. Zer modu zaude? Ondo nago, bai, posten naiz hemen egotea. Bai, niago Jose irungoa zera. Bai, irungoa bizi naiz, bai, irungoa naiz. Baina urte asko edo batzuk hemen dituzu Mexikon, ez? Bai, 5 urte bizi nintzen Mexikon, eta han oso, ikaragarria nazioarte hori. Bai, oso polita, ere oso polita da, Mexiko, bai. Eta han adoptatu nintzen, bai, bi seme alabak, bai, ditu, bai, mexiketarri dira, bai. Eta bat bere izena diren Juritzi, bai, neska da, bai, eta izena hori purepetxa da, bai, indigena, bai, purepetxa da. Eta bakizu zer den Juritzi, neska polita da. Itzulpena neska polita da, bai. Eta bestea da Bittor, bai, eta, da mutila, bai. Beraien artean seme alabak dira, bai, bere ama berdina izan zen, bai, eta, adoptatu nuen orain dela, bai, 2006 urtean, bai, nire bikotearekin, bai, noski baietz, bai, ni bizi nintzen Mexikon bikote batean, bai, ezagutzen nuen Madriden, bai, bera Madrildarra da, bai, Madrilgoa bizi da, eta, orain separatu gaude, bai, separatuta gaude, bai, ja urte asko, ja, eta, hori. Antzerkiak egin duzu lan batez ere, esan obra bat hau leo. Bai, antzerkian lan egiten ari naiz, bai, eta orain nago memoria historikan, Bidasoako memoria historikoan gaude, bai, obra batean, bai, eta, orain hor nago, bai, konpainia batean, bai, eta egin zuen orain dela 2 urte, beka bat, Irungo Udaletxeak atera zuen beka bat Ribera, eta bi neska mutilak egin zuten zuzendariak obra, eta bolo batzuk, Euskal Herrian osoan egingo dugu. Baita ere Madriden Euskal Etxean, eta Vallecas, elkarte batean, egin genuen, orain dela 2 urte egin, Euskal Etxean ere. Eta ere Mexikon badago Euskal Etxe bat, ez? Bai, Mexiko badago Euskal Etxe bat, eta handia da, Polanco dago, Polanco da auzo bat, Mexiko, DF-en dago, eta, konziditu nintzen, Ibarretxe lehendakarian izan zenean, eta bera aurkeztu zuen bere plan Ibarretxe, goratzen zaizu, hori, eta 100 urtez Euskal Etxean 2007 egin zen 100 urtez, aurkezten zuten, eta han, lakaterian, etorri zen, nola esaten da, inaugurazio egiteko 100 urtekoak, 100 urtez ja, 100 urtez. Euskal Etxean zegoen, mila hasi zen Euskal Etxean Mexikon, fundatu zuen orain dela, klaro, 100 urtez, 1807. Begira zenbat urte. Begize da urteak. Eta irratian ere egin duzu
batzuk, eta bueno, hori. Mexikon, edo nun. Mexikon, bai, antzerkian, antzerkian, eta ere zinean, bai, personaje txikiak, bai, txikiak. Baina antzerkian oso, bai, lan asko egin nuen, bai, eta froga batzuk, bai, epe, nola esaten da besteak, Amelin, bai, eta Amelin izan da pederastia, bai, eta Madrilgo autorea da, Juan Mayorganena da, bai, eta esan zen Premio Nazionala 2007an izan zen, bai, Madriden, eta, bueno, han konpainia batean, bai, eta zer gehiago, bai, ere froga batzuk monologoak, bai, monologoak batzuk feministak, hori, eta besteak, bai, egin genuen. Bueno, Jose, ikusi dugu neska mugitua zabela, esperientzia handiak eta eskerrik asko etortzea batzuk. Bai, esperientzia handia pertsonarekin, beti pertsonak. Eta eman dute bihotzak, bai, sentimenduak, eta eman eta eraman, eta jaso, hori da, bai. Bidaliko Diego, musu bat, gugan ikusi lehen. Bai, musu bat. Naga jende. Musu handi bat. Agur. Agur.